Bideo honetan, eskola batean ariguneak nola identifikatu ditzazkezuen azalduko dizuet. Entitate batean arigunerik dagoen identifikatzeko lehenengo urratsa entitate horren organigrama edo mapa osatzea izango da. Eskola baten kasuan nik organo hauek identifikatu ditut. Badakit eskola guztietan ez dela antolaketa berdina egoten eta tamainaren arabera gainera talde batzuk egongo direla edo ez direla egongo eta tamaina ezberdinetakoak izango dela organo bakoitza. Orduan hau adibide moduan hartu eta eskola bakoitzak bere egoerara egokitu beharko du. Behin organo hauek identifikatuta, barne ariguneak eta kanpo ariguneak non egon daitezken aztertuko dugu. Bertako kideen euskara ezagutzaren arabera eta euskaraldian parte hartzeko prestutasunaren arabera. Lehenengo barne ariguneak identifikatuko ditugu eta ondoren kanpo ariguneak. Barne ariguneak ohiko dinamika duten taldeak dira, hau da ahozko ohikotasunez ahozko harremana duten taldeak. Beraz, hemen hainbat aurkituko ditugu. Borobildu egingo ditut, ohiko dinamika duten taldeak, guraso elkartea, sukaldeko langileak, bat baino gehiago baldin badira, jangelako langileak, garraio zerbitzuan daudenak, idazkaritzan parte hartzen dutenak, mantenukoak, organo gorenean dauden kideak, irakasleen klaustroan dauden kideak, mintegietakoak, tutoreak, pedagogia terapeutikokoak, bat baino gehiago badaude, zuzendaritzakideak. Eta hemen ikasleak sartzen direnean kontuan hartu beharko dugu bi egoeren aurrean aurkitu gaitezkela. Ikasleak 16 urtetik gorakoak baldin badira, euskaraldian parte hartu dezaketen pertsona talde baten aurrean egongo gara, beraz barne arigunea izan daiteke, beti ere ikasgela hortan dauden pertsonek, hau da, bai ikasleek eta bai irakasleak, horretarako prestutasuna erakusten badute. Hau ezin dugu lotu eskola batean dagoen hizkuntza arauarekin edo euskaraz hitz egin behar horrekin. Beren beregi ados egon beharko dute ikasleak bertan barne arigune bat sortzeko. Eta gero baita ere ongo dira, hemen ere 16 urtetik gorako ikasleek sortutako taldeak, eta hemen egon daitezke bat talde ekologista, talde feminista eta bestelako taldeak. Kanpo ariguneak identifikatzerako orduan, kontuan hartu behar duguna da, kanpo ariguneak kanpoarekin osatzen ditugula, hau da, herritarrekin ditugun harremanetan, eta orduan, galdera da. Eskola batek ze organotatik edo nondik ditu harremanak kanpoko munduarekin edo herritarrekin. Argiena idazkaritza izango da, bertatik egiten baitira horrelako harremanak, zuzendaritza ere bai, harreman erakunde harremanak edo bestelako harremanak ere bertatik egiten direlako, eta kasu honetan tutoreak ere kanpo arigunetzat hartu ditzazkegu, tutore bakoitzak bere ikasgelako edo bere ikasleen gurasoekin izaten dituen harremanetan. Hainbat kasutan, garraio zerbitzu dagoen kasutan ere, garraio zerbitzu hortan parte hartzen duten bai gidariak eta baita haurren laguntzaileek ere gurasoekin kanpo arigunea osatzeko aukera izango dute. Eta hemen duzue labur-labur ariguneak non egon daitezken eskola batean. Horrez gain, kontuan hartu beharko du eskolan ahobizi belarri prest rolak izango duen garrantzia, adibidez, 16 urtetik berako ikasleekin irakasle horrek dituen harremanetan, irakasle hori ahobizi edo belarri prest izango da. Orain egin dizuenan adibidea, egorarik xehetuena edo litzateke, hau da talde txikienetan arigunak sortzeko aukera da hau, egia da, eskolaren tamainaren eta euskara ezagutzaren arabera, talde handiagoak ere egin daitezkela edo organo asko biltzen dituen bestelako taldeak. Adibidez, irakasle guztiak hartzen baitugu kontuan, hau edenak irakasleak dira, hau izan daiteke bere horretan arigune bat, edo jangela eta sukaldea batuta, edo ikusi dezakegu ea ohiko dinamika hori noraino zabaltzen den organigramatik harago egon daitezken harreman horietan. Bideo honetan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian ikuskinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitatea cabildoeuskaralia.eu helbide elektroniko legean. Eta horrelako bideo gehiago ikusi nahi izan gero, argidetu gure